Eta Gaztaia zelan itzen zen duen? Gaztaia eskuz. Explika este su prozesu guztia, lehenengo esnea batu zelan itzen zen? Esnea ba eskuz. Zerera, batu, korrala esaten jagon, indetu zen, arantzakaz. Arantzeagaz iten zen. Arantzeagaz, inde. Batu esnea, da otzitu urduko legarramon. Legarra orduan, legarra naturala erabiten zen duen? Legarra naturala. Legarra naturala da, hartxoan tripea zikitute. Hartxoan tripea zikitute. Bai. Da, eskeitekoa da zikituak gogortu arte. Da, garen bizua esatitxu eken du, kutsilloagaz, da, zertxuetan, katxarro daten, urapurotegaz pirrindu, uriten da, egin duzu. Bai. Uriten da, hau botaten jako. Da botateko iristen zie, zan, tubo bat, zein de, unbudoan estiluko bat. Da, ite zan, ideagaz bete edo asunegaz, honen asune. Asune, ez da? Bai. Asune sartu susterrak eskuka sartute susterra lurredeko eta garbie, topo, ulia lapurrek aurritu, deguiti berezituen. Da, akiten dutu, uliak, da, basatzabe beti doa, atzean, korralean, batutu basatzabe beti doa arean, da, aitanak asorbo egiten dutu. Igiztentzik izte balio, ongo igiztentzik izte balio.